Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, hemen gaude, saio hasteko prest eta hazen maila dugun gaur. 3 erreginen maila osatu dugu. Hala da bai, ze gustura arituko garen gaur. Gainera, gaur bereziki polit gaudela esango nuke. Gaur bereziki, zer du gaurko egunak hori esateko, Jana? Gaurko egunez, hain ospentsua egin zen film bat estreinatu zutela. Pretty Woman! Pretty woman, walking down the street, pretty woman, the kind I like to meet, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth, no one could look as good as you. Mercy. Julia Roberts eta Richard Gere aktoreen film komedia romantiko famatunetako bat da, eta arrakasta handia lortu zuena. Sari askotan izendapenak lortu zituen, baina bakarra irabazi. Golden Globes sarietan, Julia Robertsek aktore honenaren saria irabazi zuen. Bitxikeria moduan esango dizuet, naiz eta Pretty Woman izenarekin ezagutzen dugun, hasiera batean 3.000 zen izenburua. Richardek Bibiani astebete pasatzeagatik ordaindu zion kopurua hain zuzen ere. Ara, nik hori ez nekin, naiz eta filma askotan ikusi dudan denok bezala ezta. Askotan jartzen dute telebista programazioetan, badakizue gizona aberatx batek, sexu langile bat aste osorako kontratatzen du, eta neskak gizonaren ingurura egokitzen ikasi behar du, eta arazo guztiak maite mintzen direnean amaitzen dira. Kasualitate izango da, baina Bibian nola moldatzen den eta nola ikasten duen erakusten duen filma, ikaskuntzaren mundu egunean estreinatu zen. Frágiles como el papel, solo el amor consigue hacerlas fuertes. Romperé lo que me ate para volar y recibir la luz del sol cuando sale. Cuando sale. Ikaskuntza da, trebetasunak, ezagutzak, jokabideak eta balioak eskuratzeko eta garatzeko prozesua. Ikaskuntzaren mundu eguna, gaurko egunez ospatzen da martxoaren 23an, pertsonak hazteko eta garatzeko duen garrantzia nabarmentzeko asmoz. Ikaskuntza prozesuak hainbat elementu garrantzitsu biltzen ditu. Horien artean, memoria, motivazioa, emozioa, pertzepzioa eta kognizioa daude. Elementu horiek elkarri ere egiten diote, pertsonek informazioa prozesatu eta ezagutza eta trebetasun berriak eraiki ahal izateko. Ikaskuntza gabe ez ginatekeen evoluzionatuko, ez ginateke garatuko. Funtsezkoa da bizitzan aurrera egiteko. Eta badakizue norri heltzen gaurko egunez eta modan haren ibilbidea egiteko asko ikasi behar izan zuen. Ez dakit. Cristóbal Valenciaga moda diseinatzailea. Epa! Y ahora quiere que me ponga ropa cara. Valenciaga, Gucci, Prada. Valenciaga, Gucci, Prada. Pero de eso no tengo nada. Y quiere que me ponga ropa cara. Valenciaga, Gucci, Prada. Valenciaga, Gucci. Valenciaga Getarian jaio zen, familia xume eta katoliko batean. Bere aita itsasoan hiltzen arrantzale bat zen, eta ama jostuna. Berak txikitatik jostuna izaterekin ametxe egiten zuen, eta bere une libretan ikusten zituen diseinuak marrazten zituen. 13 urte zituela, Casa Torreseko 7. markesak gazteak lanbidea ikasteko zuen gogoa ikusita, erronka bat jarri zion. Oihal zati bat eman zion, eta bere soineko esklusiboenetako bat kopiatzeko eskatu zion. Oso pozik geratu zen markesa emaitzarekin, eta handik aurrera mezenas bihurtu zuen. Lizaso aizpekin, Valentziagak Lizaso etxea sortu zuen, baina eztabaida baten ondorioz banandu egin ziren. Urte batzuetako arrakastaren ondoren, Valentziagak Eixa izeneko denda ireki zuen Donostian, eta Espainiako Gerra Zibila piztu zenean, dendak itxi behar izan zituen eta Parisera joan zen. Estilo guztiz berritzailea ezarri zuen Valentziagak, sorbalda eroriak, gerri zulatuak eta aldaka biribilak erakutsiz. 1950ko hamarkadetik aurrera hasi zen bere sormen guztia ezagutzen eta zabaltzen, ospe handia lortu arte. 1972ko martxoaren 23an ordea bihotzeko baten ondorioz hil egin zen. Haren diseinuak famatu askok jantzi zituzten, eta hoien artean dago Elizabeth Taylor aktorea. Zinema, antzerki eta telebistako aktorea 60 urte baino gehiago zaritu zen lanean, eta gaurko egunez 2011an hil zen 69 urte zituela.
red lips, dark hair, alone in my trailer, under my white shirt, hard like stone, wearing fake designer and pearls. I've loved, I've lost, and loved again. Taylor 9 urterekin agertu zen bere lehen filmean, There is One Born Every Minute izenakoan. Hortik aurrera beste hainbat filme egiten hasi zen eta 16 urte zituela aurpaperak alde batera utzi eta helduagoenak egiten hasi zen. 70 film baino gehiago egin zituen, 20 sari baino gehiago irabazi, eta horrek haren bizitza pribatuan ere interesa piztu zuen. Taylor 8 aldiz ezkondu zen 7 senarrekin, eta denera 4 seme-alaba izan zituen. Hil zenean, 4 seme-alaba, 10 biloba eta 4 birbiloba zituen. Hori bai bizitzak gora beratxua Elizabeth Taylorrena. Igogailu bat bezalakoa. Kontuz, hemen dator eta hurrengo lotura. Gaur igogailuen mundu eguna baita. Que estoy subiendo como un ascensor, estoy gozándolo, escucho mis temas en estéreo, los entiendo, entiendo que le gusta lo que estoy haciendo, yo lo siento, pero esa puerta ya se le cerró. Igogailuaren mundu eguna 1853tik ospatzen da. Bidaiarientzako lehen igogailu komertziala agertu zenetik hain zuzen ere. Naiz eta lehenago, antzinako Egipton, goratze sistemak erabiltzen ziren. Asmakizun moderno honen aitzindaria Elisha Otis izan zen. Honek, balaztatze sistema duen plataforma berritzaile bat aurkeztu zuen New Yorkeko munduko azokan. Eta orain guk ez ditugu zertan eskaierak igo. Bitxikeria batzuen artean nabarmentzekoa da datuen arabera, igogailuan igotzen edo jeisten diren pertsonen bi herenek ez dutela haien artean hitz egiten. Bestela ere igogailuetako elkarrezketak ez dira oso interesgarriak izaten nire ustez behintzat. Gehienetan eguraldiaren inguruan aritzen gara eta. Euria ari du, baina ederra da plazetan, utzutik utzura, xarroka doa zen, ero batzu gara. Hau egun ederra, bai, gaur meteorologiaren mundu eguna ere bada eta munduko meteorologia erakundea sortzeko hitzarmena abian jarri zela ospatzeko ezarri zuten egun hau. Eguna ospatzea garrantzitsua dela diote denok, banaka edo taldeka gure aletxoa eman dezakegulako, giroa zaintzeko eta horrela gure planetari kalte handiagoak saihesteko. Bakoitzak bere erara ospatu beharko ditu gaurko mundu egun eta nazioartekoak, baina guk saioa hasi beharko dugu, ezta? Bai, gaur Maria Romero Laspiur dator, eta ez digu Valentziaga hitz egingo ez, baina artisten etxeen inguruan arituko da. Eta paperjale webgunearen inguruan ariko gara Abaraska taldeko Mikelekin. Eta kafe hutsa edo tea edo infusioa nahi duen hartzera etorriko da Josu Jeregi disiplina anitzeko artista. Badena pres badugu aurrera, gaur martxoak 23 ditu eta osteguna da. Ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon etxe hontako TikTokeko aditu nagusiari. Kaixo, June Romateti barguren. Arratsaldeon. Eta arratsaldeon pixkanaka Instagrameko erregina bilakatzen ari den Oiana Maritoren agen beri. Atxaldeon. Ni Goiuri Ezeizarandia nauzue, eta hementxe zaudete, bigarren kafeatu den, naiz irratian.
Ezagutzen duzu abestia, hau? Noski. Bai. Berria da, Bai. There's a place you can go. I said, young man, when you're short on your... Ez da 1979, gaur 2023ko martxoaren 23 da, bigarren kafeak 556 saioa du, arratsaldeko 4:17 dira, eta nik hemen nire alboan daudenak aurkeztu dizkizuet, baina oraindik ez dut esan, Maria Romero Laspiur dagoeneko hemen dagoela. Arratsaldeon, Maria. Arratsaldeon, Zer moduz? Ondo. Ondo. Aspaldiko. Aspaldiko, ongi etorri. Bai. Egunero maite dugun zerbait aipatuaz hasten dugu saioa, eta gaur ni hasiko naiz Oiana. Ole! Earra. Earra. Oso ondo, enun espero. Baina eskertze ditut, Ba, begira, nik enuena espero da Donostiako jazaldian, aurtengo udaran, 2018 edizioan, Keller gunean, entzuten ari garen Village People taldea, entzuteko aukera izango dugula. Benetan. Put your pride on the shelf and just go there to the YMCA. I'm sure they can help you today. Gaur iragarri dute, Zurriolako hondartzeko Keller gunean zein artista arituko diren, eta uztailaren 21 bauxe, Village People 70ko hamarkadan New Yorken sortutako taldea, YMCA bezalako abestiengatik ezaguna, 80ko hamarkadatik diskorik atera ez duen taldea, baina mentxe izango ditugu jazaldian, horrelako, ez dakit, koktel berezi xamarra egiten. Talde gehiena dira oso interesgarriak, ez? Talde gehienak dira oso interesgarriak, baina honek hain harrituta utzi nau, esan dudala, ba, begira. Hauxe saio hasteko aproposena, eta hauxe nere maite duta, horrelako ez ustekoak hartzea. Orain bai Oiana. Oi! Zer maite duzu? Ba, begira, ez dut maite dudan zerbait esango, baizik eta maite ez dudan zerbait. Esan dezaket, ez da? Bai. Bai. Ba, aurrekoan eta behin baino gehiagotan gertatu zait, ni bizikletarekin ibiltzen naiz Donostian, batetik bestera, eta saskia daukat aurrean, eta behin baino gehiagotan aurkitu dut saski horretan zaborra. Eta aurrekoan, ez zitzaidan eri gertatu, ondokoari gertatu zitzaion, eta hildako uso bat zeukan. Ai, Eta nik uste dut hori apropos norbaitek utzia zela, gaina gero gainean pote bat zegoen, eta esan baino, ze gertatzen zaio jendeari. Bai. Ez? Bai. Ja, ez dakit, zehoze botatzea hor zabor bezala iruditzen zait lotxarria, baina hildako uso bat zeukan. Bai. Eta esan, ama, gaizki gaude. Gaizki gaude. Bai, Oso gaizki ez gaude. zait bat ere gustatzen, botazazu, bai, ez zait, atzen zakarrontzira. Zakarrontzira. Bota barrekua, Zakarrontzira. eta uso bat etzazu utzi hor norbaiten saskian, favorez? Ez. Oso ondo Oiana. Aldarrikapeten ederra. Eta zuk, June? Ze maite duzu? Nik aldarrikapenetik joko dut ere. Oso ondo. Ba, maite detelako gaur Ego Euskal Herrian, hiriburu bakoitzean, manifestatu direlako, bastante gazte, eta euskaraz, hezkuntza euskaraz izatearen alde, eta, ba, tristea da hori aldarrikatu behar izatea, baina beharrezkoa da gaur egun oraindik. Eta Maria Romero Laspiur. Kaixo, aspaldiko. Zuk zer maite duzu? Denbora asko. Denbora, elkar ikusi gabe, bai. Ba, egia esan, etorri nahi gaur maite dut bagaritan. Aurreko astian berdina pasago jatan. Eta neguan hoi, inspiratzen nintzen zer. Baina, ez dakit, egia da, ez neukala buruan, ezer, Oianarena, iruditzen zait, askotan pasai zaidaran ere bere, eta ez hemen bakarrik, bizi nahien toki guztietan, berdina, ez dakit separatzen da jendiari, separatzen jakon, eta zergaitik ikusten ditu hain erakargarriak bizikletako zesta hauek. Egia esan, oso arraroa da, baina ja, ursoarena... Bai. Atzo izan zen uste eta izan zen, barkatu? Baina zer da hau? Ez da zenzurik egia esan. Bai, arrazoi guztia daukazu.
Eta egia da, hori, ez dutela ekarri maite dutik. Nere gaurko gaiarekin lotuta, gero hitzen godet artisten etxe bizitzak eta hori dana, aurrekoan egon nintzen lagun batekin komentatzen, zelan herri askotan, adibidez, ni Eibarren bizi nahi, txikitan Eibarren bizi nintzala eta abar, zelan herri hauetan, Euskal Herriko herri askotan, dakagun espazio hain txikia, etxe guztia daudela oso junto bat abesteari, ez? Eta Eibarren, igual, espazio horrek irekiena da hilerriaren ondoan dauden etxek daukatena. Claro, alde batetik, dakasun biztak ez dira batere politak, baina beste alde batetik, ez daukazu eraikinik parean. Hori da, ez daukazu eraikinik parean, eta segurazki etxe horiek dakatela Eibarko argi gehien. Egia da. Bizi direnak igual zentroan, bai, kokapena oso ona da, eta abar, baina, klaro, bizi da justo zuloan, eta etxea daude bata bestearen ondoan. Eta orduan oso gutxitan gertatzen da, dakazula holan espazioa argia sartzeko zure etxean, eta esaten zestan, baina, zelako, ez dakit, desagradablia, ez? Ikustia de repente horri lerria zure behian, ez dakiz zer. Eta nik uste dut, gero azkenean da zerbait ohitzen zarela, zen, nik goratzen nahi, eta oindala pare bat urte, egon nintzela Donostiako instituto batean klaseak emoten, eta umeak egunero igotzen ziren Donostiako Poioeko hilerritik. Eta bertatik zeharkatzen zuten. Eta ez ziren beldurtzen. Claro, eta lehenengo egunean, esatu duzu zelako tetrikoan, pixkate holan oso, baina ja pasatzen zarenean 3 aldiz, ja iruditzen zaizu dela zure eguneroko bidea. Eta polita eta iruditzen zaizu, gainera, Poioeko hilerria polita da. Orduan, zelan bebai, espazioak, zelan begiratzen dituzun, begiratzeko erak, ere zelan aldatzen diren, eta hori dela, ez dakit, interesgarria iruditzen zait, azkenean dakaguz gauza batzuk, direla, pentsauta moduan, txarra direla edo, zatarra direla edo, baina depende zelan begiratzen dituzun, beran edertasuna topa diozu, ez? Noski, eta bakoitzarentzat edertasunaren kontzeptua oso desberdina dela. Pertsona batek etxe hori ikusi eta esango luke, nik sekula ezingo nuke hemen bizi hilerri baten ondoan beldura baten didalako edo dena dalakoa, eta beste batek seguru esaten duela ze ondo, ze lasaia, isiltasuna gauerako, gaizki egiten dut lo, edo hau eta bestea, eta begira, hau, listo, eta argitasuna, Eibarren kasuan argitasuna. Hori, bakoitzak, gure gauzatxoak ditugu eta bakoitzak baloratzen dugu, nahi duguna, nahi dugunerara. Hori da, begirada, bakoitzaren begirada. Maite dutak aipatu ditugu, zuen maite dutak irakurtza gustatuko litzaiguke, beraz idatzi txatean beldurri gabe, edo WhatsAppera, edo email bidez, edo etorri ate joka eta mikrofonoa irikiko dizuegu zuen maite dutak entzuteko. Guk aurrera egin behar dugu, zozketaren garaileak nortzuk diren kontatu behar dizuegu luego. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eldunazazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora, gure begiradan. Orain arte ez dut aurkitu, abagunerik onena, aitortzeko besten aurrean niretzat zu izan zarena. Ezkutuko zaindaria, itxasargia bidean. June, zuk ze kontzertu ikusi behar duzu Leister? Ez dakit ez dara matazte oso esaten, bai, ETS. Zurekin lo hartzen nuen, nire egun ilunetan. Eta nun? Horeretan. Ara? Bai, Bai, eta ez ditut sarrerak zozketa bitez irabazi behar izan. Ez. Beraz, norbaitek eraman ditu horeretako sarrerak. Norbaitek eraman ditu sarrerak. Dakizuen bezala, edo agian ez dakizue, baina berandu da, dagoeneko. Aste osoan zehar, ETS, Entol Sarmiento taldearen kontzertuetarako 2 sarrera bikoitz, kontzertu bakoitzerako
sarrera bikoitz bat zozkatzen aritu gara, jarri dizkizuegu abestien zatiak, abestiak moldatuta, abestiak hautsik gabe, abestiak harmoniarekin, abestiak Letra bakarrik. Bueno, gure lankide Iker Gurrutxagak denetarik egin du, bihurrikerietan aritu da, eta pistaz pista joan gara astea osatzen, eta baditugu irabazleak. Beraz, egingo diazue hauarekin danborrotxa. Hola, ez. Hauarekin esan. Perfecto. Joana Kortajarena eta Amalen Sarasola. Zuek zarete irabazleak. Ezagun denbora gure begiradan. Ta saidazu belarrira. Ui, Oiana. Nik nahi nun jun. Bai, eta ze gertatu da. Etxe dela tokatu. Lasai, niri ez didate utzi parte hartzen. Ez? Ez. Zeba? Bueno, izan daitekeelako tongo moduko bat, badagoelako hemen interes eztabaida bat. Nugu ez geha olakoak, ez geha gaiztuak. Ez. Baina, bueno, Oiana, beste batean beharko du, ze Joana eta Amalen dira. Bai, beste lasai, ez da gertatzen. Bueno, naiz irratia jarri da beraiekin harremanetan, eta disfruta dezatela. Hori da, gozatu dezatela gure partez. Eta June ikusten baduzue Horeretako kontzertuan, argazki bat atera. Zelotxa. Oi? Txatean Gorkak jarri zuen aurrekoan selfie bat eskatuko zizula, Ni ikuste zaiago izango da, nire akompainanteak ni bino alto godia, orduan... Jende guzti horren artean denak kamuflatuta. Alto zingrauta, igualen azuta ikusten. Bueno, zorionak irabazlei eta eskerrik asko parte hartzeagatik. Zozketa gehiago egingo ditugu, asko egiten ditugu, bai bigarren kafean eta baita naiz irratian ere. Beraz, egon adiz, aizue, hementxe dago urrezko potoa. Bilintz, zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Atención, please, Beñat Iturrioz hasi delako ja gauza radiofonikoak egiten. Ordu momentu honetan, oinetakoak ondo ditu, galtzerdiak ere bai, hankautxi dago eta komuneko... Egia da, ja... Nik gomendatzen zaituzte eta jartzea hankutxiz, programa hankutxik imar da. Areto honetan moketa egon dezakitzatik ekarri zuen, izti moketaz, doblea moketaren gainean jartzeko. Ez nekilako, baina orain da, doble moketa. Hankautxi jarriko gara. Moketa batek beste moketa anulatzen du, ez? Bueno, garbi geratu da ze pelikula zari garen? Gaur, Bilintzen, Die Hard. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Aurreratu dizuegun bezala, gaur Maria Romero Laspiurrek artisten etxeei buruz hitz egingo digu. Eta guk, hitz egin dugu gure artean, eta batzuk egon gara artista batzuen etxean, beste batzuk ez. Gauza bat esango dizut Oiana. Zer? Artista askoren etxeetan egon zara, eta orain ez duzu gogoratzen. Ja, izan daiteke. Noski. Bai. Rítxols negres aguanten aigua salada. Mariaren etxera joatea artista baten etxea bisitatzea da. Esan duzunean bat etorri zaiburura. Tolosarra gainera. Ez, Tolosarra ez. Tolosan lan asko egiten duenetako bat. Bai? Bere etxea torri zait. Ez daiteke izena duz. Ba, Keparrasti. Begira. Antzerki zuzendaria, idazlea eta aktorea. Begira ikusten. Amatar pensaments inconexes, guspires de sol, a la mà són reflexes, surts i t'aixugues que fas. Gaur kontzeptu intimoetan intimoena, hau da etxea, publiko bihurtuko dugu, ze Mariak
etxe batzuk erakutsiko dizkigu. Hori da, bai, egia da, jo, niri izan dela, gai bat, beti interesatu zaidana, zelan, etxe bakoitzak daukan gure esentzia, ez? Eta zelan gure, zerbait pribatua publiko bihurtu daiteken, ba hori, zu bilda gero, ba, askotan artista askoren etxeak bihurtzen dira museo, ez? Eta, baina jo, askotan pasau zait, oza, zelan sartzen zaren etxe baten, eta daukan, bueno, ezken eri pila horze jata etxiak ikustia, oza, sartzea etxeetara, eta, bueno, Bartzelonan bizi nintzen kriston frikia portalekin. Portalak bai, iruditzen zitzaizkidan, oza, pasada bat. Eta, bueno, beti interesatu zait, bai, interiorismoa eta arkitektura, eta nik ez dut bai, daukala hori, ba, pertsonaren esentzia. Oza, askotan sartzen zara etxe batera, eta ja, más o menos, imaginatzen dozu zelakoa izango da. Batzutan sorpresak eramaten dituzu, baina logela batek edo etxe bizitza batek asko esaten du beran jabeataz, ez? Eta claro, artistenek bazkenean badakate beraien esentzia hori, nigo goratzen nahi, nire oso laguna da Txillidaren Biloba. Eta ondela urte batzuk, ja, beran amona ondiokan bizirik zegoenean, zegoen ja etxea ez da asistitzen, beran etxera gonbidatuz estan bazkaltzera. Eta claro, de repente Txillidaren etxe barruan nengoen. Eta pasada bat egia estan, barko bat edo txalupa bat esala, azkenean lehio guztiak itxaso eramaten zuten, eta konturatu nahi, beste artista askoren etxeak ere itxasoarekiko begirada hori daukatela holan oso presente. Eta claro, Txillidan etxean museoa desela, zeuden Picasso, Miro, Giacometti, oza, artista pilaren artelanak, eta hori, eta itxasoarekin nahaztu, eta orduan zen espazio bat oso berezia. Oindala, urte asko izan zen, eta ja pizkata ahaztuta, ez? Baina gogoratzen nahi impresioa egiten zuela zenbat artelan zeuden espazio hain konzentratuan. Eta polita iruditu zitzaidan, eta hori ez nuela txiki da inoiz ezagutu, eta ja ordurako urteak hiltzela bera, ez? Baina, bueno, kontserbatzen zen, eta gaur egun, etxea, desegin egin zuten, eta, beran, semea labek uste banatu dutela, edo horrelako zerbait. Baina, bueno, hori, oso interesgarria iruditzen zaidala askotan, bestean etxeak bizitatzea. Eta programa asko ikusten ditutu. Horri. Ez que daude pila bat, YouTubeen ipintu demosara begiratzen, sartu alzara edo zeinen dira gaur egun, edo zeinen etxean, porque denak dira. Gaur, Karl Lagerfelden etxea, ez dakizer. Eta, bizitatu alituzu pila bat. Eta egia da, batzuk gehiago urretzen zaizkidala, beste batzuk gutxiago, edo batzuk, ez dakit. Karl Lagerfeldena ez zitzaidan asko gustatu, baina egia da oso bera zela. Bai, estilo hori berana, oso sobrio, elegante, pixkat pompoxo aspekto batzuetan. Eta hori, zelan etxea bera bezala da. Eta beran txakurra bai imaginatuko nuen. Karl Lagerfelden txakurra zelako imaginatuko nuen. Gutxi gora bera imaginatzen dozuz, ez? Niko lan tipo kanitxe bat, edo txuriak. Noski baiet, bai. Aurreko ikusi nun Twitterren ari bat, zela arkitektura estiloak txakurrekin alderatuta, ez? Eta bazen maximalismoa, dalmata bat, fijo. Zen, ez dakit, mid-century modern, eta Doberman dotore bat, oso fina, eta dena txakur bakoitza arkitektura estilo batekin, eta egia esan ikusten nituen, eta esaten nuen, egia da. Bai, ezke guztiz. Neri askotan parratzen jata, gustoko jatala jolastia horretara, en plan, nunbaitxera sartu baino lehen, zelan imaginatuko genuke espazio hori. Eta gero sartutakoan zelakoa da, ez? Gauza askotan, bate ingo dugu, baina beste batzuetan ez. Artista askorekin gertatzen da, agian oso artelan koloretsuak egiten dituzte, eta zuk pentsatzen duzu etxea horrelakoa izango dela, eta batean etxeko argazkiak ikusi edo etxe horretara sartu, eta dena da zuria, dena da ez dakit beixa, oso lasaia, eta, bi aldeak ulertu daitezke, ez? Hau da, oso ohikoa da,
zure estiloa barrin bada, hori, oso koloretsua, oso alaia, etxea horrelako izatea, baina baita kontrakoa ere, egiten duzunean denbora guztian lan koloreekin eta horrelako inputekin, gero nahi duzula etxean guztiz kontrakoa. Bai, zen pixkat, ez? Bai, baliteke, bai, ustakit. Orduan, ez zarete egon inoiz artistaren baten etxean? Bai. Ni udara hontan egon naiz. Casa Azulen, Frida Kaloren etxean. Claro, Mexikon. Adibidez, hori bai, nik uste oso polita dela, ez da ikusteko berezia. Oso berezia da, oso polita da, bai barrutik, bai lorategiak oso politiak dira, eta bereziki, ez dakitez, nik uste dut mundu guztiari harritzen diona dela ohea ikustea. Ze Fridak, gehienek jakingo duzuenez gaixotasun bat zuen, eta orduan asmatu zuten horrelako tramankulu bat berak etzan da marraztu alizateko, eta tramankulu hori ikustea. Edo gurpildun aulkiak ikusi, eta nola zeuzkan artelanak aldura horretara jitsita, eta dena moldatuta marraztu alizateko oso deigarria. Bai, eske hori da, hori zen ganezun, azkenean beran lan asko oetikan egin zituen, orduan. Bai. Hori bai kuriosua izan behar da, ez ikustea zelan adaptatuta zekan antena, beran lanak egiteko, nahiz eta oean, egon, Matizekin berdinak, Matizek garai batean ezin zuen marraztu, eta, kolaxekin hasi zen mosketak egiten eta gero oetikan marraztu zuen, margotu zuen pila bat, sortzeko behar hori ondiokan jarraitzen zuelako ukitzen, eta hori oso polita da, oso polita da, bai. Eta txarto egon, venga, ni jarraitu bida do sortzen. Pasioa, hori da pasioa. Bai, hori, zelan da hau, Antonio Saurak, ontzen ointara, mandiotela honoreko goia, bai. Eta justo ezperan zen. Esaten zuten, azkeneko egunerarte onzela beran lanean. Hori bai, pasioa da, ez egiten dasunan gatik. Bai, oso gomendagarria, noizbait aukera balin baduzue, urruti dagoela Mexiko, baina noizbait aukera balin baduzue, bisitatun bidean niri gertatu zitzaidan, hori ez, oso deigarria dela ikustea oetik margotzeko tramankulo hori, baina gero sentitu nintzen pixka bat arraro, ze, etxean bazuzkaten paretetan Diegok batzuetan gutunak eta idazte zizkion, edo batzuetan paretean bertan notatxoak, ez? Maitasun notatxoak amifridita eta denak idatzita, eta ikustea bien arteko maitasun mezu horiek sentitu nintzen. Beraien intimitatea urratzen ari naiz. Hau da, etxera sartzea, baino askoz gehiago, naiz beraien maitasun historian barruan sartzen, beraien hitzak irakurtzen, elkar eskaintzen zizkioten hitzak, naiz eta asko publikoak diren, baino beraien etxean zaude, eta ikusten duzu, bazakitez, komuneko iskin batean, azulojo batean, dagoela mezutxo bat, eta esaten duzu. Hau ez da niretzat. Ja, egia da, Fridaren lana oso publikoa, oso pribatu izan dela, berataz hitz egiten zuen, eta oso publikoa egin dela, baina egia da, pixkat, ez dakit, pixkat zatarra ikusten dela gero, diru bat iratzea hortikan, ez? Ez dakit, holan begiratzen baldin badago, klar, porque sartzeko etxe hortara ordain ditimiadoz, bera mantentzea, eta, ez baina, ez dakit, historia horietatik, polita da eta alde batetik polita, denak eukialdu beran bialdeak, ez? Eta, bai, nien nahi egon egia esan Mexiko dakatela pendiente, gogo asko dituz juteko, eta kuten nahienean jungo naiz, Fridaren etxea, baina holan gertuago daukagun, etxeetan egon nahi, Oteizaren museoko etxean, adibidez, oso Oteizaneoa dena, bera oso gogorra zen, eta, mendian, hau ez dago itxasuan, ez da, eta da oso Oteiza moduan nahiko minimalista, ez dauka gauza askorik, eta oso liburu ez betea, ez, eta berak bai oso filosofo, bera artista eta filosofoa zen, orduan badauka, ez, lotura hori, baina holan, deitu zidan apila bat atentzioa, izan zen Portigaleko Daliren etxea.
bueno, Dali artista bezala, hori badakigu nahiko extravagantea, trastrafalaria izan dela, eta, bueno, surrealismoarekin batua askotan hitz egin dugu hemen, ez? Bueno, modarekin bebai lotuta egon zelako beran gaiaraian, eta beran artea ere. Eta, bueno, beran etxea da, netako bebai, etxe bat oso signifikatiboa, osea, errepresentatzen duela argi zein den bertako, ez, jabea. Eta, bueno, Dalik, bueno, beran etxe egonkorra izan zen bertako etxe hori, eta bertan egin zuen lan 1982 arte, hasieran, zan, txabola bat, arrantzaleen txabola bat, 1980 urtean erosi zuena, eta juntzen pixkat eraldatzen espazioa 40 urte horietan. Osa, ezen holan derrepente sortutako zerbait, baizik eta poliki-poliki sortzen joan zen etxe bat izan zen, ez? Eta, oso labirintikoa, holan, galeria oso estuak, eta, bueno, gauza bitxiez betea, ze dauka, bueno, beran bitxikeri eta bidean topatutako nik uste dut objektu desberdinak, eta baita, surrealismoko kutsu hori, ez? Lan badauden eskultura desberdinak animali disekatu egikin sortutakoak, pixkate ematen dutena bildurra, edo, bueno, bagatela puntu hori amets gaiztoetako pertsonaienak. Gainera jakinda Dali ze pertsona gaiztoa zen animaliekin bereziki eta bazituela animaliekiko filia arraro batzuk atentzio gehiago ematen du, ez? Ikustea bere etxeko argazkiak eta begira suge disekatu bat. Eta pentsatzen duzu, Dali. Bueno, ez da nik uste dut ez da... Bueno, ez dakit sugea denez, ez da benetakoa izango. Bai, zepatioan dauka suge bat, bueno, suge alako bat, ematen duela, buelta, ez, piztina edo ingurutik. Eta nik uste dut, edala, bueno, zerbait eskulturiko dela, ez dela suge, benetako suge bat, baina bai, ematen du, bastakite, zelan dira, anakonda bat, edo, anakonda dira, bai, anakonda, direnak oso luzeak, horrelako zerbait. Eta bai, bueno, niri abidez, gustatu aljatzu gehiago edo gutxio beran lana, oza, niri abidez ni nahi oso fana Daliren lan, oza, uste dute oso garrantzitsua izan dela artearen historian eta baina, bueno, ez aita inbeste gustatzen, baina egia da etxeak asko esaten duela beran lanari buruz. Etxe honen argazkiak ikusita, eta norbaitek galdetuko baligu, zein artistaren etxea da. Eta agian aukerarik eman gabe, ez A, B eta D eman gabe, zuzenean jakingo genuke esaten Dali dena. Ez oso representatiboa. Bihurgune asko, horrela bere estiloan, bai. Bide batez, streaming bitartez jarraitzen gaituzuenok, eta irrati bitartez jarraitzen bagaituzue, jakin dezazuela Facebook edo Twitter edo YouTubeen ikusi dezakezuela bigarren kafea baitere, eta hementxe argazkiak erakusten ari gara. Hori da, eta, bueno, bihurgune asko, objektu desberdin asko, animaliekin nahiko lotuak, eta, postakit, egia da, bai, logelak dakan, hori, pixkada senyoriala, baina liberean ematen dute loi bat, eta, bueno, dira, holan, ez gauzak oso bereziak eta, bueno, Daliren lanarekin bat egiten dutenak. Osa, nik ikusten dut, ia, beran artelan bat, edo kuadro bat, ez, logela hortan. Eta ia da, berak ditu, osa, etxe hortan zeukala pila bat lehio, eta lehio guztiak itxasoruntz begiratzen zutela. Eta baita daukala logelan adibidez espilu bat, beranoetikan, jarraian ikusteko, osa, ipinita, estrategikoki, erreflejatzeko lehioak ikusten duena. Orduan, beraiek oetikan ikusi alzuten espiluan itxasoaren isla. Itxasoaren isla, eta hori, bueno, berezia da bai, ez? Eta zelan espiluekin jokuak, eta, bueno, hori, etxe moduan interesgarria eta asko representatzen duena bai artistaren lan guzti hau. Nik etxe bat izango banu itxasoaren ondoan, itxasoa ikusi nahiko nuke txoko guztietatik. Zer nahiago ikusten nuken, etxe bat, itxasoari begira, ala mendiei begira. Ze paketasuna bai desberdina da. Osa, begira, esaten dute beti nahi izaten dugula ez daukaguna.
Nik etxetik ezin dut itsaso ikusten dut Tolosako Uzturro mendia oso ondo, eta asko gustatzen zait begiratzea, eta batzutan lehioan jartzen naiz, eta tontorrari begira, eta asko lasaitzen naiz. Baina hori, badudanez, aukeratzekotan, itsaso aukeratuko nuke. Egia da, nahiko dakagula, ez dakit, oso mitifikatuta edo, ez dakit, ni aurreko urtean kasualidades, nire mutilaren lengurzu batek utzi zigun beran etxea, eta zegoen itsaso parean Donosti. Eta, claro, nik horrelako etxea astatukiko inoiz, horrelako toki baten etxe bat eukitzeak, dakarren dirutza, ez daukat. Baina, claro, nekan superidealizauta, zesan itsaso parean bizitzea, eta oso polita da, eta bai, baina itsasoko zarata, itsasoak pakea transmititu aldetzu, baina baita zerbait, holan, iuna ere. Bai, batez ere itsasoa zerre dagoenean, ez? Bari zoragarri iruditzen zaitu hori. Nik onartu behar dut, nik itsasoa entzuten dut, egunero. Niri etxeak ez du itsasora ematen, baina nire gurasoenak bai, eta ni bizi nintzenean beti itsasoa ikusten genuen hor. Eta egia da adibidez, nik zarata baino normalean Donostian adibidez itzala askoz gehiago dago itsasora begira dauden etxeetan. Nik adibidez eguzkia dut, eta ni beti esaten dut, nik pareko etxeen kristaletan itsasoa ikusten dut. Ispiluaren bidez ikusten zen bezala, eta ni beti esaten dut, itsasoa ikusten dut, baina ez dut ikusten, eta oso politia da. Eta itsasoaren soinua asko entzuten da, naizta nik itsasoa ikusi ez, eta pandemian eta konfinatuta geundenean zoragarria zen zetzegon trafikorik. Zenik kotxeak ere entzuten ditut. Baina ni adibidez, naizta itsasoa arrotuta egon, nire asko gustatzen zait. Ze gainazu zaude etxeko goxotasun hortan, momentu horretan, ez? Eta nire gustatzen zait. Baina badakala hori puntu pixkat agresiboa. Bai, badauka. Eta egia da, mendian bizi baldin bazara, eta beste soinu mota badago adibidez, bai. Nahi bizi inoiz mendipuntan. Ideala, mendian hor bakarri dagoen etxe bat, non itsasoa ikusten duzu. Eta liberean, hori irlatxo batean edo lezakit, irudikatu dut. Pasada, claro. Bueno, amestu egin behar da. Amesteagatik. Oporretako. Dalik asko ameste zuen. Horia, Dalik asko ameste zuen, eta, Dalik dauka beste etxe bat, Pubolen, dela, garari sortu zion etxe bat, hau dela gaztelu bat, 1075 urtekoa, 11. mendekoa, eta bera juntzan bebai erreformatzen gaztelu hori galari oparitzeko. Eta bebai, interesgarria ikustea bebai, Dalik zelan zeukan interes hori bebai, beran espazioak sortzeko, ez? Eta berregiteko, eta eta hau bai bizitatu daiteke, Pubolen dago, Kataluniako beste interioreko herritxo bate, eta gala bertan dago lurperatuta. Dalik bai nahi zuen bertan lurperatzea, baina azkenean ez zuen lortu, eta Figueresera bidali zuten, porque berak oso txarto pasau zeban gala hilda gero, eta momentu baten Puboleko etxean bizitzela, porque gala hilda gero Pubolera juntzen bizitzera, bertan zegoela eta sua piztu zen etxean, eta orduan berak bai min hartu zuen momentu hortan, eta hortikan aurrera zuen burua altza, zala ondo ipini, eta juntzan Figueresera, eta bertan hil zen, eta orduan Figueresen lurperatu zuten. Eta beran diezioa galak lurperatzeko, ezin izan. Pixkat arraroa bai galaren eta Daliren arteko erlazioa. Oso arraroa. Oso arraroa Dali orokorrean. Daliren puntu hori ez, pixkat mistiko, baina pixkat mistiko txarra, ez dakizelan esplikau, ez? Maten digu pixkat beti iluntasun bat. Bai, niretzat oroar maixuak direla uste duten pertsonak, nahiko bereziak dira, eta gero tratuan oso zaila da bereekin harreman normal bat edukitea. Hori bai, artista asko hori pasatzen. Artista asko hori bai. Eta liluratuta. Liluratuta guztiz. Etxe bat, liluratzen diran, etxe bat hau ez da etxe bat, hau da manzio bat, ez dakizinan esplikau zegoen, urbanizazio bat, ia. Liluratzen didana, beran forma batik, eta
bai, iruditzen zait zerbait eskultorikoa, da Le Palais Boulle, bueno, da Canesen dagoen edifizio bat, edo txalet, mansio handi bat, luxuzko etxe bat, bere garaian Pierre Cardin diseinatzaien etxea izan zena, baina bera izan etxe honen sortzailea. Egia da, Pierre Cardinin diseinuak, Pierre Cardin da diseinatzaile bat, 60. hamarkadokoa, gutxi gora bera, aurreko egunean egon ginela Paco Rabanne buruz hitz egiten, koetanoak dira, garai berekoak, eta, Pierre Cardinek erosi zuen edifizio hau edo etxe hau, 1980 pikuan, uste dut, etxe hau sortzeko, izan ziren 15 urtegia. Hasi ziren sortzen 1975 urtean eta bukatu zen 89an. Orduan, imaginatu, ez dakit iruditan ikusi aldezuten, da De Palais Boulle, nahi du esan, el Palacio de las Burbujas edo, burbullen palazioa, ez? Eta dira dena, burbujita batzu moduan, lotuta daudenak bata bestearekiko. Eta etxe bat esan dugu, baina etxe bat baino gehiago, honek ematen du, ez dakit, Disneylandia. Bai, ez dakit da, iruditzen zait superpekuliarra. Eta nik jauzi nintzen bertan, hasi nahi saltzen denda baten Kanadan, eta deitzen da Le Palais Boulle. Eta orduan, beiratu nuen, en plan, ikusteko denda zelakoa zen, eta de repente, zer da? Barixe da. Eta gertu zitzaidan eta gero zan, hola? Eta ikusita neukan, barrutikan askotan, baina kanpotikan ez neukan ikusita inoiz. Askotan editorial, modako editorial askotan ikusten da, barruko espazioa, baina kanpotikan da, pixkan hormigero, bai, ez? Bai, dira horrela, borobiltxoak bata bestearen, bata bestearen alboan, arroxa kolorikoak, eta begiak izango balira bezala, lehioak begitxoak izango balira bezala, eta oso bitxia. Oso bitxia, bai, etxeak ditu 1200 metro karratu, Antilobag arkitekto ungariarrak sortu zuen, eta da hori dira apartamentu desberdinak lotuta daudenak bata bestearekiko, 10 logela ditu, gero da anfiteatro bat moduan itsasora begira, igeruleku desberdinak, urjauziak, eta bar, da hori mansio bat edo urbanizazio bat. Eta egia da bai, logela bakoitza edo apartamentito bakoitza, dagoela diseinatuta arkitekto edo diseinatzaile batek sortua. Barneko diseinua ere pertsonalki dago diseinatuta espaziarekiko. Azkenean espazioa da borobila eta oso komplexua da espazio obalatuak edo borobilak betetzea. Azkenean altzairuak eta ez daude ginean espazio egietarako. Eta hori, diseinatzaile desberdina sortu dute beran diseinua espazio bakoitzarekiko. Eta, 2016 urtean berriztutu zuten espazio hau edo mansio hau. Eta bizitatu daiteke? Alkilatu daiteke. Salmentan jarri zen, eta balio zeban 400 milioi euro. 400 milioi euro. Iruditzen zait, ez dakit, zeinek erosian laben, Europako tokirik garestiena edo bihurtu zen. Eta gaur egun alokatu dezakezu bertako apartamentu bat eta pasatzeko zure oporrak, nahi baldin badozu. Artista askok alkilatu dute, beraien artean diseinatzaile bat, jakemuz, ez dakit ezagutzen dezuten, askotan egonda bertan eta joten denean argazkiak ateratzen ditugu ikusteko non dagoen lotan. Eta baita desfileak eta egin dituzte bertan. Diorrek oindela pare batzuk urte, desfile bat egin zuen bertako kanpoaldean, eta oso kuriosoa da, hori lehiotxo guztiak itsasora begiratzen dute, eta gero zelan Pierre Cardinin artelanak oso lotuta dauden espazio hortara. Eta ia da, Pierre Cardinik ez zuela espazio hori diseinatu. Orduan ez dakit espazioak bera inspiratu zuen
edo espazioa ikusi zuen, eta esan zuen, hau da oso niria, eta orduan erosin zuen. Baina bai, ez dakit, nahiko konektatuta dago espazioa, Pierre Cardiniren diseinuetara, holan futurista, 60. hamarkadako futurismo hori, ez? Pixka psikodelikoa eta forma oso organikoekin, eta bueno, iruditzen zait, eta bueno, da eskultura, osea, edifizio hau da eskultura bat guztiz. Ez dakit, komodoa izango den bertan bizitzea. Hori gertatzen da askotan horrelako etxeetan, ez? Eta eraikinetan, ez dakit Bartzelonako kasa bat joan egonda nago, eta bizilagunek arazo asko dituzte inguruan, edo badago... Mi casa mila, ez que horiek Gaudiren etxe horiek dira, bueno, beste gauza bat. Egia da, ez dakit barruan bizi direnek zelan pasatuko duten, ez? Baina Gaudiren etxe hori, eta gero holan kotillo moduan. Ez que, kotillo. A ber, naiz oso frikian. Kotillo, esan kontatu. Eta, bueno, ez da oso kotillo, bai, bueno, bai. Ni egon nintzen, oza, bizi nintzenean Bartzelonan, egon nintzen edifizio baten, zeudena berrizten, ez? Eta, klaro, garai hortako, oza, dira denak, bueno, eixampleko edifizio guztia dira asko, belepokekoak, modernistak, eta bar. Eta edifizio burez, deitzen da, casa burez. Eta, bueno, edifizio hortan, zeuden pila fresko eta abar, eta, bueno, ornamenta pila bat, denak, bueno, kriston vidriera bat sarreran, eta abar, eta hori denak berreztu nahi zuten, gero bertan, lujozko etxeak egiteko, ez? Eta, bueno, ni jo nintzen, porque lagun bat bertan egiten zuen lan, eta behar zuten jendea berrizteko, eta bizita moduan, sin más. Eta horreko egunean, Rosalian Instagramean nengoela sartuta. Eta non Rosalia? Eta hor. Han. Eta bertan zegoen. Orain, luxuzko apartamentua dira, batzuk salmentan daude, eta beste batzuk alokaitu aldira, eta deskubritu nuen, Rosalia zegoela casa gurezen. Hori, eta berak ukiko du, gira, eta gero juten da Bartzelona pare bat egun, alokatuko du etxe hori eta de lujo. Maria, paparatziek deituko dizute jakiteko. Maria, Rosaliaren argazki hau identifikatzen duzu eraikina? Ez nahi dakit. Igual jende asko, Bartzelonako jende asko identifikatuko zuen. Bai, jakingo du. Pentsatzen dut bai. Gainera bai, nahiko famatua da. Bueno, ni oso frikia nahielako, baina egia da jende asko ezagutzen duela. Orduan, ez dakit. Bai, berezikiarekin bereziak direnean, ez? Nik horrela kuxkuxo bezala Donostiko politikari batek eta bere emazteak, aktorea denak, argazki asko igotzen zituzen Instagramera beraien etxeko portalean, eta nola niri ere portalak asko gustatzen zaizkidan, nik identifikatu nuen lehen argazkian non bizi ziren, portala Donostiko oso portal ezaguna delako. Hala, ze kotilla gehan. Ez nahi go, Instagramera harrapatuko diogula. Eskerrik asko, Maria. Bai, eta hurrengora arte. Hurrengora arte, asko ikasi dugu zurekin, beti bezala. Bueno, hurrengoan ez dakiz, aste santu eta gero tokatzen da ustedet, eta laizter, Met Gala. Ui, itzein dugu. Ez nago gauza batzuekin ados. Baina komentatuko dugu. Komentatuko dugu. Hurren arte, Maria. Agur. Just drag me by my hair and back home with the show. Eta arratsaldeko 5 dira, beraz, bagoaz estudio zentraletara azken ordua jakitera. Arratsaldeon, Xabier Creuet. Ara, ez dugu Xabier entzuten. Segundutxo bat, ea konpontzen dugun arazo hau. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon ekipo. Bueno, esaten ari nintzana, Baionara goaz, Frantziako pentsioen erreformaren ildotik, prefeturaren arabera 4 atxilotu egon dira protesta horietan eta bertako Baionako manifestazio nagusian
24.000 lagun elkartu dira. Labeko argitxu Dufok, herritarrak ematen ari diren erantzuna nabarmendu du. Mugimendua ikusten dut indartsua, ikusten dut jendea langileak mobilizatuak eta determinatuak, aste osoan izan dira autopista blokaketak, enpresa batzu, supermerkatu batzu, eta gaur beraz autobus sare osoa blokatzen dugu, beraz nik ikusten dut mugimendua ez hori indartzen ari berriz. Eta beste hildo batetik, poliziaren operazio berri bat izan da aste honetan migratzailei muga inguruan laguntzen dieten voluntarioen aurka. Gaur iluntzean mugako errealitate hori aztertzeko tartea hartuko dugu naiz irratiak eta media baskek elkarlanean gauzatu duten bideak proiektuaren baitan. Urruña eta Donostiako erredakzioetatik aldi berean emankizun berezia izango da, gaia honeko edo honetan galderan zehaztu, gaia honetako galderan zehaztuz, pasabide seguru bat behar du Euskal Herriak, Parisek mugen kontrola zorrozea erabaki zuenetik sortu den errealitatea izango da aztergai. Gurean izango dira Joseba Erremundegi, Euskal Elkargoko mugaz gaindiko gaietarako kontseilaria, Anik Trundei, Pirineo Atlantikoetako departamentuko kontseilaria, Fernando Barrena eta Izaskun Bilbao europarlamentariak, Txominegui etorkinekin eta diakiteko kidea, Anaitze Agirre Irungo Harrera sareko kidea eta Iker Barbero zuzenbidean doktorea. Naiz irratian zuzenan eskainiko dizuegu noski eta naiz eta media basken bidez ere jarraituko duzue, jarritzeko aukera izango duzue saioa. Eta bukatzeko gure errepidetara goaz, autopilaketak egon direla esan dute Erandion, Bilboko norantzan, kamioi matxuratu bat dela eta 9. kilometroan. Baina trafiko zuzendaritzak dagoeneko amaitutzat jo du. Besterik ez, Goiuri, zuekin bueltan eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Bagoaz aurrera. Pour intensifier notre protection commune aux frontières avec une véritable police de sécurité aux frontières extérieures. Si ça m'est arrivé, mon cousin il était décédé ici, donc je ne veux plus que ça refaire encore une autre famille. Garbi dago kontrol hori egiten da fenotipo araberan, ulertzeko itxura. Kontrolak ikusita, migranteak eta beste bide batzuk hartzen da hoie, bide arrisku hauek eta noizipein erizotzakaz topaten gara, ez? Je suis désolé, ni Niego Couillou et encore moins moi, nous pouvons infléchir la position des États. Zubiak irekitzea aldarrikatzen dugu behin eta berriro. Kontrolak entzean, hitzetik ekintzara pasatzea erabaki dugu. Eta zubia ireki dugu. Esaldegitik atera naizenean, argi eta garbi izanean, urrengo arte, migranteak segituko dute pasatzen. Une fois que tu fais le passage, il y a beaucoup de bénévoles qui vous accueillent et qui vous amènent. Bideak podcasta. Ostegun eta igande goizero atal berri bat naiz irratian. Eta nahieran irratia.naiz.eusen eta podcast plataformetan. Naiz irratia eta media bask. Patrikan lausos besterik ez, puzle txikitu bateko piezak, elkarartzen ez duen zeru bat, txamponok besterik izan ez, behar izanak ase beharrez. Liburu ala kafia zer eros dezake. 81 egun pasadira urtarrilaren batetik. Urte hasieran erronka asko jartzen dizkiogu geure buruari. Kiroldegira joaten hasiko naiz, ez dut alkoholik edango, erretzeari utziko diot. Urte aldaketa asmo honez beteta hasten dugu. Baina 81 egun, 12 aste, edo ia 3 hilabete igaro dira dagoeneko, eta horietako zenbati heldu diegu. Baina tripatik gertuago urdailak Ez da erraza gure egunerokotasunean ohitura berriak ezartzea. Agian horregatik dira geroz eta ohikoagoak gure helburuak zerrendatzeko aplikazioak. Menditontor bakoitzera iristen garenerako All Trails aplikazioa edo euskarazko mendiak apa daukagu. Gure lagunek ikus dezaten gure igoera bakoitza. Korrika egiten ditugun kilometro bakoitzeko Strava aplikazioa edo euskarazko kirolap dauzkagu. Eta irakurtzen ditugun liburuen zerrenda osatzeko Goodreads. Edo, hemendik aurrera paper jale.
kafiala liburua zerk behar du gaur izan. Paperjale.eus sortu du Abaraska taldeak, euskal literatura zaleentzako sare sozial berria. Irakurritako liburuak zerrendatu, iruzkinak egin, puntuazioa jarri. Guk izena eman dugu dagoeneko, eta ikusi dugu pixkanaka erabiltzaile gehiago dituela. Beraz, proiektu ezagutzeko Abaraska taldeko Mikel Gartzia gonbidatu dugu. Arratsaldeon, Mikel. Kaixo, arratsaldeon. Hasteko, liburua ala kafea, zer nahiago duzuzuk? Nik kafe gehiago hartzen ditut, baina liburuak ere bai. Bueno, horrengorako pentsatu beharko dugu kafe katilloak zerrendatzeko aplikazio bat. Joateko erakusten lagunei zenbat kafe hartzen dugu. Bueno, Mikel, baliteke behinola irakurtzea ekintza bakartia izana, ez? Etxean zuk bakarrik irakurtzen duzu, baina, bueno, aspalditik irakurketa klubetatik hasi eta sare sozialetako traoletara, irakurtzea geroz eta ekintza sozialagoa dela esan dezakegu. Komunitate bat eraikitzeko jaio da Paperjale? Bai, bueno, nik esango nuke ditugun liburuak Paperjalen jartzen ditugu, gero erantzunak jasoko ditugula. Iruzkin bat egiten badugu liburu bati buruz eta bar, norbaitek emango dio laiki, edo esango dio berak ere berdina sentitu zuela hori irakurtzen edo lako zerbait, eta zerbait soziala egiteak ere gehiago disfrutatzen laguntzen dizu, ezta? Nik familia batean eduki daiteke suertea, kideen artean liburu batek besteari pasatzea eta hori gertatzea, beste familia batzutan ez da gertatzen. Orduan lagunekin edo internetez ere hori posible da, bai. Ikusi dugu zuen Twitter kontuan, duela egun gutxi estreinatu zenutela proiektu berri hau eta dagoeneko 200 erabiltzailetik gora daudela. Zemuzkoak izan dira lehen egun hauek? Bai, lehenengo egunak, nik gustatzen prudenti izatea, gauza bat nobedadea denean jendia hurbiltzen da eta erabiltzailea sortzen du, baina gero igual ez zaio gustatu edo ez du erabiltzen. Orduan 200 horietatik errealitatea da laurden batek edo 50 bat pertsonak hasi garela hitz egiten eta horrela eta interaktuatzen hori ikusiko da datozen aste eta hilabetetan ikusiko da zenbateko volumen hartzen duen. Berez guk zerbitzari bat jarri dugu martxan, eta makina hor dago, eta ez zaio asko inporta 200 erabiltzaile garen edo 200 edo ez dakitzen puntutan hasiko ginateken problemak edukitzen, baina problema pozgarria litzateke, eskalatu behar izatea. Esango nuke. Esan dugu ez, Goodreads existitzen dela, datuek diote, naiz eta ez ziren oso zehatzak, 80 milioi erabiltzaile edo horrela dituela, eta Paperjalen izena eman duten edo dugun askok ziurrenik dagoeneko Goodreads ezagutzen genuen, eta sistema gutxi gora bera puntuatu eta iruzkinak jarri antzekoa da, baina bada ez bada norbaitek horrelako webguneak ezagutzen ez baditu, guk hemen sortu dugu bigarren kafeko kontua eta streaming bidez jarraitzen dutenek ikus dezakete gure Paperjaleko hasierako orrialdea. Beraz, erabiltzeko oso erraza da, ez da, Mikel? Bai, oso erresa da, eta nik esan behar dizut, ez dudala ezagutzen Goodreads, nik ez dut erabili. Zuzenean ezagutut Paperjale. Orduan, edozein pertsonarentzat gonbitea egingo nuke hurbiltzeko, eta Goodreads daukanak badakit, ez dakit egiten, baina badakit posible dela deskargatzea hor komentatu zenuen guztia, edo eginda dauzkazun zerrendaketa, fitxategi bat deskargatzen duzu, eta gero Paperjalen importatu eta berriro hortikan aurrera segi dezakezula. Problemaren bat izan ezkero, batzutan izaten da fitxategia utxik zegoela dalako zerbait, galdetu. Abaraskan, Twitterren, edo Mastodonen, edo e-mailez, galdetu eta laguntzeko pres gaude noski. Bai. Ikusten ari gara hemen. Igual, zerbait erantzun gabe utzi dut, igual. Ez. Oso ondo erantzun duzu. Vale. Hemen ikusten ari gara ez? Guk bigarren kafeko kontuan oraindik ez dugula libururik sartu, naiz eta gure entzulek badakiten gure laborategia liburuz beteta dagoela. Joango gara pixkanaka hau osatzen, baina hemen adibidez deskubritu atala dago, eta hemen ikusi daiteke ez, jendea irakurtzen ari dena, hemen adibidez aurrek hitza ez, konstruktistak aurrek hitzari buruzko iruzkina egin du, eta pixkanaka,
konstruktzio hori zea da, idazlea da gainera, beste liburu bat badago hor berea, uste dut Nora Salbots dela, bai. No, horretarako ere balio du, ez? Idazle eta irakurleen arteko harremana estutzeko. Balio dezake, baina hori idazlearen personalidadea eta gogoaren araberako izango da. Nahiko delikatu izan daiteke, norbaitek liburu bat idazten duenean, ez dakit eroso sentituko den, bere liburuari buruz idazten den toki batean. Batzuk hori tentu zurbilduko dira, eta gustore irakurriko dute, baina igual ez dute aurpegia eman nahiko. Gonbitea egina daukate, eta berezik zainduko ditugu hori garbi dago. Bai. Ez balin badago adibidez guk iruzkindu nahi dugun liburua, erabiltzaileak gehitu dezake? Bai, hori da. Egin dezakezu adibidez hitz egiten dugu mitartean bilaketa bat edozein liburu, behi euskaldun baten memoriak. Ea badagoen behi euskaldun baten memoriak. Bilaketa egin, naiz eta ez perfecto izan, idatzi, enter sakatu, eta zerrenda luze bat. Bueno, hau justu badago. Baina egongo ez balitz, beko partean, eskuz gehitu liburua botoi bat agertuko litzateke, eta orduan igo beharko zenuke, izenburua, alba da ondo idatzita, ISBN kodea, baldin badakizu, portadaren